esan duzu, ez dela alderdik bozkatuna izan, eta hala eta guztiz ere lehendakaria. Bai, hori askotan esotu izan dugu, historiaren, Europako edo munduan historia askotan, azken finean, parlamentuan gehiengoa lortzen duna, behar gobernua osatuko du, eta hori guztiz normala, zilegi eta demokratikoa da. Ez? Hori horra da, horregatik, oso ondo ikusten dut, bera egotea, eta gainera, esango nuke baita ere, alderdi politiko bat, horrenbeste urte, jarraian, inungo etenik gabe, erakunde batean egon ondoren, ez dakit, osasun demokratikoa dala eta edo, ba, tarteka komenigarria esaten da, ba, aldaketa bat egotea eta beste batzuk jartzea, ba, bueno, pues, ezarritako laguntzareak eta hori pixka desegiteko eta bueno, beste politika mota bat garatzeko. Ez da, hori gertatu izan da, eta nik uste dut alde hortatik ondo indaz dagoela, eta gainera, bueno, pues, ikusi da Euskadi ez dela desakertu, Patxi López hor dagoenetik, ez da. Hori esan da, ba, noski orain egoera berria daukagu, eta azkenean Ezker Abertzalea bueno, urte asko pasa eta gero, eta astakeria ikaragarri esan eta egin eta gero, bueno, pues konturatu da, ba, indarkeriarena ez dela bidea, eta orain, ba, en fin, gaitzetsi egiten dute lehen txalotzen zuten eta bueno, ongi etorriak izan daitezela, ez da? Eta horrek aldatzen du noski hemengo gizartearen eta baita boto emailen kupurua eta izaera eta edukia eta nik uste dut komenigarria litzateke hauteskunde berriak antolatzea lehen balen bueno, hoiei ere, ba, parte hartzeko aukera emateko, ez?